Errepubliki etorri zala zelan enteratu zinen? Gu hemen gauzela pentsiotot etorri zala, Bai. Errepubliki. Zeni gogoratzen az, eskolan, eskola barrietan, las escuelas nuevas. Bai. Geuk iztenio ginen zen. Mutilena eta neskana. Horre labilako edir, ez da? Labila, bai. Da, han, epinia bien klase bako txien, lau klase gote ziren. Klase bako txien, holako Jesucristo, osea, Cristo bat, han maestrie, amen, beren maile, ona behire. Da, han horman, Jesucristo da. Sartzen ginenien, ba, aietu ikaben, fulana de tal, presente, eta bakoitza beren leku jartzen zanien, ba, gero, eskinen jartzen da. Pues, da, sotunik pareute, errezeu ikaben, etxeguria bat, bierren azteko. Eta gero, ba, errezetan ginen, eta gero, eskolako lana. klasik emoten, bai. Gero Errepubliki etorri zanien, harik Kristuek kendu, da horatzen da zontxidan moduen, nolako kuadro bat handize, Manuel Azaña, klasietan.